Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan, anfaseko elkartasun lasterketari buruz hitz egiteko Laboral Kutxako Maitane eta anfaseko Maite etorriko dira. Gero, gainera, Iruñerriko mankomunitateko Bakarne Atxukarrorekin hitz egingo dugu. Eta bukatzeko, Uxue Ronkal etorriko da platora, NAK jaialdiari buruz hitz egitera. Orain, has gaitezen betiko saioarekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak osasun sailak abenduan COVID-aren aurkako 3 milioi txerto jasotzea espero duela dio. Argazkiaren bidez aldiz, osasun langileek Iruñeko keinua txalotu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Rajoyren garaian, estatuan zegoen operatibo parapolizial batek Barcenas zelatatu zuela nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Eta gai aldatuz, Iruñeko tabernek 2021 ere ez dutela terrazagatik ordainduko aipatzen du. Iruñarekin jarraituz, bizikletak jada Baiona etorbideko erreitik dabiltzala jasotzen du azalean. Bestalde, Navarra Suma eta PSNek Juan Carlos lehenengoa dominarik gabe gelditzea eragotzi dutela jakinarazten du egunkari honek. Baita Sánchezek, Casadori, bere hitza bete ez izana egotzi diola ere, botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko. Kiroletan, Tebas, Fuenlabradarekin duen loturagatik fiskalaren aurrean izanen dela azpimarratzen du. Gainera, Juan Carlos albokaria plantillarekin entrenatzen ari dela ere jasotzen du. Eta azkenik, Oierrek berritu eta osasunan 13 denboraldi beteko dituela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroak jada 105.547 ikasle ditu ikasgeletan, ziurgabetasun handieneko ikasturte honetan. Argazkian, Erriberako ikastetxeetako bahetzea erakusten du. Gainera, Nafarroan beste hildako bat eta guztira 110 ospitaleratu daudela jakinarazten du. Bestalde, erreginak Milagron eta San Adrianen ikasturtea hasiko duela aipatzen du. Gai aldatuz, pertsona bat 13 urteko semea Iruñeko taberna batean uzteagatik atxilotua izan dela jakinarazten du gaurko egunkari honek. Eta 2021 Iruñeko terrazek ez dutela tasarik ordainduko ere nabarmentzen du. Kiroletan, Oierrek 2022 arte berritu duela azpimarratzen du, eta osasunak mailegutik 3 milioi amortizatzen dituela ere jasotzen du azalean. Bukatzeko, txirrindularitzan, Movistarren turreko errendimendua aztertzen du gaurko egunkari honek. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia, utzikeria instituzionalagatik zalantzaz beteriko ikasgeletarako itzulera da. Horretaz gain, Euskal Herria Bilduk Gonzalezen kartzelako heriotza erakunde guztietara eramango duela jakinarazten du Garak. Baita Urkulluk Emakunde lehendakaritzatik ateratzeko hartutako erabakiaren aurrean polemika sortu dela ere. Bestalde, Lakoak berten recycling ahalik eta gutxien zaindu zuela azpimarratzen du, eta ahalegin handiagoa egitea gomendatzen zaiola. Gainera, AHT-ren zentzugabeko gastua salatzeko mugitu kateatu egin dela nabarmentzen du komunikabide honek. Kulturarekin erlazionatuta Pilar Palomero zinemagileari eskaintzen dio tarte bat gaurko Garak. Eta amaitzeko, birusaren berragertzearen eta inflazioaren artean Europako Banku Zentralak neurriak har ditzakeela nabarmentzen du. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia, ahal bezala, baina hasi direla da. Bestalde, Londres, Europar Batasunarekin aurrez adosturikoa ez betetzeko prestatzen ari dela jasotzen du. Eta gai aldatuz, Europar Batasunak Bielorrusiari oinarririk gabeko atxiloketa geratzeko eskatu diola ere azpimarratzen du egunkari honek. Kirol arloan Mikel Nieberi eskaintzen dio tartea, eta arraunean ere zentratzen da, igandean irabaziz aldea handitu nahi dutela esanez. Azkenik, kulturan Donostiako Tabakaleraren urteurrena zaritzen da berria. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu.
Albiste nagusia mugitu taldeko 3 kide Espainiako gobernuaren ordezkaritzan kateatu direla da, HTaren aurka protesta eginez. Bestalde, Oier Sanjurjok osasunarekin 2022 arte berritu duela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Tuterako Miserikordia etxean 12 positibo atzeman dituztela ere jakinarazten du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Berriobaitirekin hasiko gara. Udaletik jakinarazi dutenez, Artikako liburutegi publikoa itxita egongo da irailaren 18 arte. Irailaren 21ean, astelehenarekin berriro irekiko ditu ateak ordutegi berriarekin. Hau da, eguerdiko ordubietatik 8etara. Gainera, horretaz gain, ikasturte berriko udal ikastaroen aurre izen emate egiteko azken eguna gaur izango da. 012 telefonoaren bidez goizeko 8etatik arratsaldeko 7etara. Ondoren, plazak baieztatzea eta ordaintzea irailak 10, 11 eta 14ean izango da. Berriozarrera joango gara. Berriozarko udalak diru laguntza emanen die familiei euskarazko udalekuek sortutako gastuak neurri batean ordaintzeko. Eskaerak erregistro elektronikoaren bidez edo udaletxeko erregistroan aurkeztu ahalko dira irailaren 1etik 30 bitarte, eta deialdiaren testua eta eskabidea online eskura daitezke. Gainera, gaia aldatuz, larunbat honetan irailaren 12ean dantza ikuskizuna egonen da Txori Zuri taldearen eskutik Eguzki plazan arratsaldeko 8etan. Orkoienekin jarrai dezagun. Aurtengo euskarazko udalekuetan parte hartzeko diru laguntza deialdia zabalik da, eta eskabideak urriaren 1 arte aurkeztu daitezke. Horretaz gain, 2019-2020 ikasturtean euskara ikasteko Orkoiengo udalaren beka deialdia ere zabalik da, eta eskabideak aurkezteko epea irailaren 25ean amaituko da. Eta Orkoionekin bukatzeko, ostiralean irailaren 11ean euskarazko familia antzerkia egonen da Gizarte etxeko auditorioan arratsaldeko 6etan. 20.000 legoa itsaspeko bidaian da antzezlanaren izenburua, eta sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeko udalaren 2021erako ordenantza fiskalak eta prezio publikoen arauak aldatzeko aurreproiektuan jasota datoz, tasak izoztea eta jabari publikoaren erabileragatik terrazetako tarifen ordainketa kentzea. Ostalariei eta sektoreak sortzen duen enpleguari babesa emateko neurri gisa. Pandemiaren ondorio negatiboak mugatzeko osasun neurriak denboran luzatzen ari baitira. Terrazei lotutako ordainketa kentzeak bakarrik 450.000 euroko aurrezkia eraginen lioke sektoreari. Neurri ekonomiko horien xedea herritarrei eta hiriko ostalariei eta beste negozioei babesa ematea da. COVID-19ak eragindako osasun krisiaren ondorioei aurre egiten ari baitira. Eta horretarako osasun krisiaren ondorio negatiboak arintzeko xedapenak ezartzen ari dira. Hori horrela, martxoaz geroztik hartutako beste ekimen batzuen ildo beretik jarraitzen da. Hala nola, zenbait zergaren kobrantza atzeratzea eta terrazen tarifa kentzea. Aurreproiektuak proposatzen du ere hiri kontribuzioaren karga tasa eguneratzea eta testu erregulatzaileak aldatzea, tarifen kudeaketa praktikoan planteatzen ziren arazoak argitze aldera. Hala, diru-sarrera erregulatuak kudeatzeko eta biltzeko prozedurak hobetu eta osatu nahi dira. Zerga egitateari lotutako definizioak zehazten dira, kobrantza eta autolikidazio sistemak, erabiliren kudeaketa eta bar. Eta bukatzeko, Iruñean ere, irailaren 18, 19 eta 20ean Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatuko da autobus geltoki zaharrean. 5. edizioa da aurtengoa eta sektoreko topaketarik handiena da. Hitzordu honek, elikagai ekologikoen eskaintza handia jartzen du publikoaren eskura. Eta horretaz gain, Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluak babesten dituen erkidego osoko publikoaren ekoizleen eta egileen arteko harremana ahalbidetzen du. Kontsumitzailearen eta operadore ekologikoen arteko topaketa hau aukera paregabea da gure inguruko elikagaiekin bizitza osasuntsu bat izateko beste modu batzuk ezagutu nahi badira. Azokaz gain gainera, bisitariek beste hainbat gauzaz gozatu ahal izango dute. Esaterako, produktu ekologikoen merkatuaz, lantegiez, hitzaldiez, dastatzeez, zaharberritze eremuaz eta baita haurren eremuaz ere.
Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur goizaldeko lanbroa eta lainoa segituan jasoko ditu eta zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da eguneko ordurik gehienetan. Arratsaldean goi-hodei batzuk agertuko dira, baina ez dute trabarik egingo. Haizea aldakor ibiliko da hasieran, baina arratsalderako ipar-ekialdekoa nagusituko da. Temperatura igo egingo da eta balio altuenak 22-25 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, asteazkenean, temperatura igo egingo da eta arratsaldean bero puntua izango da barnealdeko zenbait lekutan. Arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da eta kostaldean temperaturaren igoera motelduko du. Giro eguzkitsua izango dugu. Eguerditik aurrera, hodei batzuk sartuko dira Nafarroa ekialdera eta Ipar Euskal Herriaren barnealdera. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1759ko irailaren 8an Dominik Josef Garat jaio zen Baionan. Horretaz gain, irailaren 8an ere, baina 1645an Francisco de Quevedo idazlea hil zen. Horretaz gain, duela 17 urte 2003an Leni Riefenstahl Alemaniako zinemagilea hil zen. Eta bukatzeko gaurko egunez 2004 urtean Matias Prats Cañete Nodoko ahots ezaguna izandako kazetari espainiarra zendu zen. Orain gurekin platoan ditugu Laboral Kutxako Maitane eta Anfaseko Maite. Kaixo bikote. Egunon. Zer modu? Ongi. Zabiltzate prestatzen pixka bat Anfasen elkartasun lasterketa, ez? Aurten egoera dela eta berezia izango dela. Eta noiz izango da? Bai, orain arte egiten zen, ez? Lasterketa normal bat. Eta aurten, COVID dela eta egin barra izan, aukera bakarra egiteko zen online moduan, egin bar den moduan, eta urriaren lehendabiziko asteburuan burutuko da. Urriaren 2tik Laurako asteburuan. Eta etzen duten agian pentsatu alternatibaren bat beste zerbait egitea? Ez, lasterketak ja 7. urtea da lasterketa egiten dena, eta aukera bakarra burutzeko, egiteko aukera bakarra zen, batez ere lasterkarien segurtasuna bermatzeko, online egitea. Ez zen planteatu beste aukerarik. Alde ona ez da, aurten ezin izango garela hor egon, baina aldi berean zabalduko dugu lasterketa dozein lekutan dagoen pertsonei, ez? Orduan, berdin zaigu zein herrialdetatik, baina lasterketa burutu ezakete gurekin batera, asteburu horretan. Orduan, baditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Ez kontaktu fisikoa galduko dugu, baina aldi berean jende gehiago batuko da gurekin lasterketa egitera, ez? Eta nola moldatu duzue guzti hau online edo digital moduan egiteko? Nola izan da prozesu hori? Ez dakit, etzagon aukera, planteatuta aukera, karrera egin nahi izan ez gero, aukera bakarra. Egia da bertzela lasterketa batzuk ere egin direla aurten, ez? Eta orduan guk ere berdin egin behar izan dugu. Eta hori berak erraten duna, ez? Maitane, abantaila azkenin da, munduko edozein parte hartzen aldutela da munduko edozein pertsonak, eta gero ere, orain arte parte hartu izan duten pertsonak, beraien herrian bertan, beraien zonaldean egiten aldutela nahi duten ordutegian, nahi dutenean, tarte hori kontuan hartuta, asteburu hori kontuan hartuta,
Eta guk, gure ustez, lasterketa egiteko bertze modu bat, egia da guk ere nahi duguna datorren urtean berriz ohiko normaltasunez egitea, baina bertze modu bat, erronka bat bezala, ikus daiteke. Eskerrak aukera berriak daudela, eta aukera berri horiek edo teknologia berri hori aprobetxatuz, app berri bat izango dugu, eta horretan app bitartez egin ahalko dugu lasterketa, gure artean helburu horiekean hor gainditzen dituen izateko, eta beste aukera bat, aukera berri bat, jende gehiago apuntatzea espero dugu, iaz 1000 inguru izan ziren, eta aurten ere espero dugu 1000-tik gora egitea, behintzat hori da gure helburua edo gure nahia, eta denen artean hori lortzen dugun. Eta inskripzioa aurten da 12 eurokoa, iaz bezala, egiten da inskripzioa online bitartez heltzen zaigun dorsala, nahi duenak inprimatzen du, gero korrika egiterakoan kamisetan emateko edo ez, hori aukeran, eta urtero bezala kamiseta ere egongo da. Kamiseta izango da aukera leku fisikoetan jasotzeko, edo bestela nola mundu guztitik egongo jendea korrik egiten, badago aukera bakoitza bere etxera heltzeko kamiseta, bai? Hori da, etxera heltzeko, 5 euro gehiago ordaindu beharko dute, baina hori da. Eta bertzela, bera Maitanek eran bezala, 12 eurotan, eta hori abisatuko dute sare sozialetan asteburu bat lehenago edo non jaso edo nola egin jasotzeko kamiseta. Eta distantzia korrika, zenbat distantzia egin behar da, edo egin daiteke ere oinez badaude aukera desberdinak? Bai, hori da, 2 aukera daude, 5 kilometroko lasterketa eta 10 kilometrokoa, eta gero, badago aukera egiteko lasterka oinez, eta bertzea handbike moduan. Eta gainera aurten bakoitzak nahi duen tokian egiten duenez, agian presio gutxiago ere egon daiteke. Bai, eta aparen bidez ere aukera dute lasterketa egin baina aurrera lehenagotik nahi badute entrenatu, eta badute aukera lehia sortzeko, edo aipatzeko zenbat denboran egin duten lasterketa. Azkenin ez dugu komentatu, asteburu horretan, 4etan irekiko da APA, parte hartzeko lasterketa egiteko, eta egonen da igandeko ordu batak arte aukera egiteko nahi den momentuan. APAn orduan jarriko da botoia sakatzeko, eta hori, asteburu hori baino lehen edo zeinek egin dezake aurretik prestatu non egin nahi duen, zenbat denboran, eta hori dena entrenamenduak apera igotzeko ere aukera badago. Bakoitzak egin ditzaken egituen entrenamendu guztiak, eta apara igo, eta egun asteburu horretan ere entrenamenduak egin daitezke, baina ja sakatu daiteke botoia lasterketa egiteko. Bakoitzak aukeratzen du bere non egiten duen eta ze ibilbidea jarri nahi duen, 5 eta 10 kilometroko arteko ibilbide bat. Eta hori, hoberena, irabaziko du. Gero aurten ere badago aukera, inskribatzeko orduan enpresan lan egiten duzun jartzeko. Eta hori enpresen arteko lehia egingo da, lehia berezia hartuko da enpresa bakoitzeko lehenengoak, ez dakigu 4 edo 5 hartuko diren, hoberen egin duten artean, eta gero enpresen arteko lehia ere sortzeko, eta premio berezi bat egongo da Navarra Kapitalek emango duena. Eta inskripzioak egiteko egin daiteke ja, edo nola egin behar da? Bai, ja egin daiteke, Rock the Sport webgunean sartuta, eta hor ja egia da, inskripzioa bai, aplikazio oraindik ez, baina inskribatu bai, orain momentu honetan bertan ja edozein apunta daiteke. Oso horreza da, webgunea oso ongi prestatuta dutelako, eta bertan sartuta berehala esaten digu ze pausuak jarraitu behar ditugun, eta egia esan oso erraz jarrita dago, edonor lasai eskribatu alizateko hori aitzakia ez izan. Orduan ja, apuntatu gaitezke ez, eta gero aplikazio ateratzean ja hor gorde ditzazkegu entrenamentuak. Hori da. Eta gero egunean bertan, bietik hori da. Behintzat, jakin dezatela bai egin daiteke, ja apuntatu daitekela edozein pertsona karrerara. Eta zergatik da garrantzitsua lasterketa egitea? Anfasentzat, adibidez, anfaseri garrantzia handia da lasterketa hau, azkenin Anfasek hainbat programa ditu, Nafarro mailan
bueno, pues baita familientzat, familientzat, gizartearentzat ere bai, erabiltzaientzat, eta, bueno, pues azkenin programa guzti hauek pues, diru kopuru handi bat suposatzen duen fasentzat, eta, bueno, Nafarroko gobernuak bai egia da, pues, 40 bat inguru edo laguntza ematen diola faseri, baina programa, karrera honek pues, suposatzen du diru kopuru on bat, ongi heldutzen zaiona elkarteari, ez. Horren zuen jarduerak egin ahal izateko beharrezkoa da egun honetan lortzen den? Hombre, bai, haunitz laguntzen du, azkenin da asteburu bat, lortzen den diru kopurua da asteburu batetik lortzen dena, eta bai, azkenin ere bai eskerrak eman barra dizkiogu laboral kutxari, ze guk, lasterketan jasotzen den diru guztia, inskripzio guztia, anfaseri helietzen zaio zuzenin, eta apa egitea, gainontzeko kamisetak, hori dena eragiten duen koste guztia laboral kutxak. Bai, hori da, guk parte hartzen dugu gastu guztiekin, eta guretzat ere importantea da olako gauzekin egotea, azkenean gizarteari on egiten dioten gauzetan egotea guretzat beti importantea da, eta hor egoten saiatzen gara, eta duela 7 urtez hasi ginen lasterketa honekin, eta oso emaitza onak izan ditu, elkarlanean egon gara, eta beti urteko asteburu batean elkartzen gara, Sarasate pasalekuan, hor bertan dakagula gure egoitza, gure lankideek ere parte hartzen dute lasterketa prestatzen eta laguntzaile moduan, eta guretzat beti pozik gaude, esan nahi dutalako gauzetan parte hartzea, eta gainera badakigu ekonomikoki laguntza handia dela, ere nekital aktibitateak burutzeko, eta hori guretzat ere pozgarria da, bai. Eta aurten lan gehiago izan du guzti hau antolatzeak? Egoera dela eta ala antzekoa? Lan gehiago eta gutxiago, alde batetik entzen da fisikoa dena, hor beti badago lan handia eta kolaboratzaile gehiago behar dira, eta lan gehiago, zen azkenean atzetik badago teknologia hori garapen batzuk, gero eta garatuagoak daudela eta gero eta aurreratuagoak, baina beti suposatzen du esfortzu handiago, bai ekonomikoki, bai, eta bai lan aldetik egia da igual gutxiagotan batzen dela, ez dago hainbeste kolaboratzaile beste urtetan bezala, baina bai, dena berria da, hau berria da, egoera berrian, eta moldatu behar gara egoera berriari, eta aurre egin, eta jende gehiago lortzen dugun aurre egiteko. Denaren, suposatzen dut egun hau ere normalean ez berezia izango dela ikusgarritasuna emateko egiten duzuen lanari? Bai, hori da, azkenin, karrera honek zera egiten du, orain arte egiten zen egunan bertan karrera, bisibilizazioa ematen zaio elkarteari, eta bai, hori erabiltzaile ere, bai, azkenin egun horretan, 150 bolondres inguru elkartzen dira, Iruñan barna, gero ere karrera ondotik ere eragiten duen puzgarriak, gero giro hori ere sortzen dena azkenin, denak egiten du hori da, aurten alde batetik bai berrikuntza ongi, baina bertzatetik hori dena galdu egiten da, baina azkenin egoera da dagoena eta ezin dugu besterik egin. Aurren urtean, ez? Hori da gure asmoa, ez? Datorren urtean dena hobera badoa, egitea orain arte egin den bezala. Hala ere, pixkat ikusgarritasuna ere emateko, ez? Egiten duzuen nolabaiteko lehiak eta sare sozialen bidez kamisetak erabiliz? Bai, hori da, ez? Aiztin aipatu dugun bezala, entrenatzen duten pertsonak, aurreko urtetako kamisetak erabilita entrenatuz, argazkin bat igota sare sozialetara, hor ere premio bat, emango da argazki politenari edo, bai, hori da. Azkein horrek denak eragiten du pixkot ere bai, egun hori bai, asteburu hori bai, baina edatzea ere bai zer egin behar den asteburu horretan, bai. Eta momentuz nola doa? Momentuz, inskripzioak hasiko dira berehala eta hor ikusiko dugu. Falta zaigu komentatzea ere,
bueno, agian norbait ez duela lasterketa egiteko gai, edo ez duela lasterketa egin nahi, eta badago dortzal 0 hartzeko aukera, eta hori da, bueno, da donazio bat egiten zaion anfasi, bai, eta egin daiteke, bueno, nahi den kopurua. Hala ere animatzen dugu jende guztiari lasterketa egitea eta inskripzio arrunta egitera, baina bueno, hori ere aukeran badago, nahi duena donazio bat egitea, badago aukeran dorsal 0 hartzeko, eta baina hori ikusiko dugu hemendik egun batzutara ea nola doan horiketak. Bai, oraindik nola ez dagoen jarrita ja martxan, pues ikustear dago dena. Eta hori, apuntatzeren eta guztia online egin beharko da, ere egongo da aukera ez dakita laboral kutxan. Ez, online. Dena, bai, printzipioz dena online egiteko. Bai, azkenean hor ere, bueno, pues segurtasuna bermatu nahi da, eta hor alik eta kontaktu gutxien, hobe, eta dena online bideratu da. Orduan, urriko lehenengo asteburuan, ez? Korrika, bueno, oinez. Bai, edo handbike, bai. Orduan, nora animatuko zenukete ontara apuntatzen? Guk animatuko genuke edo zein, ez? Edo zein pertsona, azkenean... Aurten ez dago aitzakirik. Hori da, hori da. Non zauden, ze ordutegi hauzun, lanik egiten duzun, edo beste dozein gauza duzula egiten badago ordutegi handia, ostrialetik lauetatik igandera ordu bat arte badago denbora entrenatzeko eta parte hartzeko lasterketan. Orduan aurten ez dago aitzakirik, ez da berdin da non gauden, edo ze ordutegia dugun gauzak egiteko, zen badugu aukera guztiok korrika egin alizateko. Hori da. Azkenean garrantzitsua da, ez? Bai, azkenin guretzako karrera hau da agitz importantea, eta azkenin nik uste denak parte hartzen, edozeinek parte hartzen aldula, eta gehiago jakin da, hori bakoitzak nahi duen lekun, nahi duen momentuan egiten aldula, eta gero gainera guri anfas elkartari laguntza izugarria ematen dio karrera honek, orduan, bai, azkenin kirola eta gero gainera guri laguntza, bai, hori da. Orduan, urrengo egunetan, suposatzen da, sare sozialen bidez, bai, printzipioz karrera ondotik ez dago zehaztua ze ordutan, baina ordu batetan itxitzen da APA, ez dakit, ordu bat beranduago, oainik ez dago ez ziur ze ordutan, emanen da inok irabazi duen, ordurik zinek egin du denbora. Bai, eta hurrengo astean, sare sozialetan iragarriko da ja noiz dagoen, dena prest denok apuntatzeko. Orduan pendiente bilo beharko gara. Bai, hori da. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez dugun aipatu, ala mezuren bat edo zerbait esatea gustatuko litzaizueken? Nik mezua aipatuko nuen eskerrak eman, hori laboral kutxari, eta gero, animatu parte hartzera, aurten ja bai ez dagoela eskusarik, ez? Bai, hori da guk gure aldetik anfase aipatzeko animatu parte hartzera, eta hori. Bueno, tokatzen zaigu lehiatzea lankidekin, lehiatzea inguruan ditugunekin, azkenean nola egiten baldin badugu, gero eta jende gehiago apuntatuko da, lagunen artean, grina hori pizten baldin badugu, nola ez dagoen etxakirik, jende gehiago apuntatu daiteke eta hori ere polita izango litzateke, azkenean leialtasun hori eragiten, hori jende gaina ikusten aldugu gero zenbat egin duen besteak hori gaina modan dago orain, zenbat egin duen besteak ikusita hori pike hori sortuz, jende gehiago apuntatzea lortzen dugun. Eta gu beti bezala pozik gaude lasterketa honetan parte hartzeaz eta gustoko dugu olako ekintzetan parte hartzea, zen gero haiei ezagututa eta ikusita zenbat egiten duten eta nola esfortzatzen diran eta nola helburua jartzen dituzten guretzat ere pozgarria da eta pozik daude. Mila esker etortzeagatik eta espero dugu jende asko apuntatzea lortzen duzuen gainditzea pasaren urteko kopurua. Bai, ez mila berreon. Mila esker eta adi egongo gara sare sozialetara. Bale, eskerrik asko zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin.
botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Bakarne, zer moduz? Kaixo. Ongi? Bai, oso ondo, hemen lan, beti bezala, eta, bueno, pues, gogotiz, ja ikasturtea ja hasi da, eta, pues, orduitasuna sentitu dugu, ino lan dogozik. Eta urtero bezala, aurten ere Eugiko urtegia ez, ustu duzue, eta hori nola, zergatik egiten da hori? Pues bai, hori egiten dugu urtero, zuk esan dezun betala, eta da, bueno, bakigu udaran beti ura, pues berotzen da, eta gero udazkenean beti osten da. Beraz, goi mailan dagoen ura beti juten da bera, eta bekua igotzen da. Orduan, ez nahazteko ura, egiten dugu urrozte hau. Zergatik zen, onduan beti geratzen die, gai organikoa, magnesioa, edo urdina, edo, bueno, salako gozak, ez? Eta, bueno, gero, erango dugu uraren kalitatea bermatzeko, usu behar dugu pixak, dana garbi-garbila gehatzeko, eta ez nahazteko berua hotzarekin. Orduan, horretan urtero, irainan beti egiten dugu, gaur egin dugu, zala, urra ustea hori, ez? Eta hori nola egiten da? Pues, bitu, hasi geha gaur goizeko 8:00 eta 12:00 arte izango geha, ura botatzen, ez? Pixkanaka egiten da, bueno, ekaitza baten edo tormenta baten antza izateko, bai landarentzako, bai animalentzako, ez? Beraiek ere, ez sufritzeko eta eraginak ez jateko, ez? Orduan izango die, bueno, lau orduz izango dira ur botatzen, binon eragina 6 orduz edo nabarituko da, zen konduan hartu behar dugu ibaia eta ibaiaren temperatura ostuko dala pixat, eta horregatikan ja atzotikan ja hasi ginen pixanaka ur botatzen ere bai, bueno, horrekatzeko ur temperatura hori, ez? Ja, berrepentian ez izateko ur oso hotza, baizik, bueno, pixkanaka osteko ura. Eta hori izango da, eta, bueno, guantxe betan egiten nahi geha. Así que urtero egiten dugunez, ja oikura dakago, eta ja bakigu gauza hona dela, eta, bueno, eragina ez dela oso larria, ez animalentzako, ez landarentzako. Eta herritarrek zerbait somatzen dute, kasu hontan, adibidez bizi direnek, ze... Ez somatzen, lehen esan dudan bezala da, ekaitza baten antekua edo alako zerbait, bai somatzen da, emaria haunditzen dela, eta ionez gehiegi, eta temperatura, baina, klaro, guain ja ez gira bainatuko, zen, bueno, gaur gaina, niko freskoa, temperatura hori, aski horregatik ez gira bainatuko, eta horretaz aparte, ez da sumatzen gehiegi, ez? Ikusten da, bai, esan duguna, ez? Emaria bai, bineon oiken duta, bueno, dandana normal edo ekaitza baten antzeko zerbait dela. Eta hau ere egiten da beste urtegi batzuetan, ala bakarrik Eugikoan kasu honetan? Bueno, guk egiten dugu egin urtasun horren onduan dagoelako, eta urtasun bertan garbitzen dugulako ura, eta gero edango dugulako ura hemen, etxian da. Ez dakit beste urtegilean abertz egiten duten, suposatzen da gauza bera egiten dutela, kalitatea bermatzen nahi baldin badugu, ala,
zerbait egin behar dugu beti, ez? Nolabait, garbila izan behar da, eta futxu handi batian balduna ez, beti onduan geratzen da zerbait oikendu behar da, kalitate hori bermatzeko. Orduan honek pixka bat markatzen du ez, agian zuentzat ere kurtso hasiera urtero egiten den zerbait irailean? Bai, kurtso bai, guri markatzen diguna da beti heziketa programa hori, eta guain erotu albiltza, pentsatzazu ez, ja ikasturtea hasiko geha guain, edo hasi geha guain, eskola gotikin ja ischetan daude, jakiteko zein duten, zer egin nahi duten gurekin ere bai, eta batez ere beraiek ja jakin gainean izateko gu gaudela haiekin batera, eta gudakagun errekurso guztiak beraiei ere emateko eta usatzeko, ez? Buelta bat eman diogu programa horri, guain pandana digitala eskaini dugu, ikasturtearen hasieran hala izan behar da eta horregatik buelta bat eman diogu, eta ja atera dugu gure horrian leku bat berezitik, bai irakaslentzako, bai ikastetxe guztientzako, ja beraiek ere bilatzeko zer nahi duten, eta lehen presentziala genukana, han ja bilatzeko binon ja virtuala, ez? Orduan, suposatzen dugu hola ondo hasiko gehala, eta guztientzako eroso izango dela, eta pixkanaka moldatuko gehiago ere, ez? Egokituko gehiago, baldintzetara, eta nola oaindutan ez datu, zer gertatuko da, edo nola ibitiko gehiago, horren arabera, egingo gauza bata edo estia, ez? Prestaturik gaude, hori oso importantia da, zen udaran prestatu dugu dandana, bai presentziala edo bai virtuala eran ikeko dandana, eta, baldintzetan arabera, egokituko gehiago zer egin eta nola egin. Orduan zuek prest zaudete datorrenerako? Beharko. Bai, eta gaina hori izan da guretzako helburu nagusia, ez? Martxuan harrapatu ditun dandana hoa, eta ezkenekin nola hasiera, eta gehoia bai, ez? Pixkanaka ikasi genuen, eta udaran zinkatu dugu, dandana ikasitatua, eta horrez aparte asmatu ditu beste gauza batzuk ere bai, ikusi ditu txini batzuk, edo, matxotik ekainera zaudezekin poela izango da, eta guain bakigu zer nahi dugu, eta nola egin, eta lan finfina egin dugu, ez? Hasieran ere bai, matxotik ekainera arte, esan behar, algo kuderaz egin denula, zer hasieran, uste kabia izan duzan, nik uste guztientzako. Irakasleek etzekiten zer egin, edo nola moldatu, eta ezagu ere. Goia apirilearen hasieran, berrainekin, hau luzarorako izango zala, eta egokitu dugu dandana ekaino arte, eta oso ondo baina, emaitzak oso onak izan die, eta, nik uste lan galanta egin dugula, bai ikastetxe, moldatu dieiek, eta bakite gu haien onduan gaudela, eta, haiekin lan egiteko prest, así que ikasturte hau oso hona izango da ikasteko, eta, aurkitzeko gauza berri batzuk, eta horrela, guztio hobeago egingo dugu lan nik horretan nahi. Orduan honek berrikuntzak ekarri ditu ez, eta batzuk agian geldituko dira denboran ere? Dudarik gabe, bai, ikastena eginean da hori, ez? Agian hoberena izango litzakela, bai presentziala, bai virtuala dandana batera izatea, eta, eskaeraren arabera, edo, segun eta zen beharra izan,
pues, gauza bat edo bestia hartu, ez? Edo biak, Zer, ikastetxe batzuk ere, pues, ikusi dutena da, agian hoberena dela, aurretiaz lantia pixat, pues, guk ematen duguna, eta gero pues, gure zentrotara jakutien jakiteko aber zer dagoen eta alik eta horrekien lantzeko dana eta alik eta gehien ikasteko, momentu hortan, eta jakin gainean izateko aber zenolako gauza dauden eta zergatik eta nundik datozen eta halako gauzak, Orduan nik uste, gauza batzuk geratuko diala, eta gero eta hobekin jakinko dugula zer egin behar dugun eta nola. Eta, ni, esperantza handia dakartzen, gure, zabaltzen ari dan bidea, polita da, eta, guztien tartean seguro egingo dugula polita dugula, Así que, bai. Orduan ikuspuntu positiboa duzu, eta ikasteko baliabideak behintzat eta aukera badago. Bai, beti. Ikasteko aukera beti dago. Eta martxuan ikasi dugun oso importantia izan duzan, eta, beti aukera hori probestu dago. Zen, horretan jarakago oinarria, eta handik aurrera, abean zer egin, Eta horregatik oso importantia ikusten dugu, aukera hau, eski bat-batian ikusi dugu mundu virtuala horretan, eta, edo han murgilduta, zeraban murgilduta. Behar arteo, eta benekin hori egin behar duguta, bino batian egin behar izan dugu, tira, hori positibua eta tira, eta aurrera. Eta, nola molatzen gian, bino nik uste, aukera polita izango dela, ikasteko batez ere, esan dena. Eta maitzak onak izango diala zen, aldatzen nahi gara dandara, hori egia da, mundu aldatzen nahi gara, eta aldatzen da, bakarrik amutu ere, aldatzen dugu, gure lan egiteko era hori, edo, gure inguruko guztia, Eta horretan, seguro dagoela oso tira da ikasteko eta probesteko, así que egin dugu. Ez dakit ja bukatzeko, zerbait gehitu nahiko zenukeen, alamesturen bat bidali? Gure zentroan zabalik izango diala, udazkean ere. Hemendik oso gutxira nik uste urria hasi baino lehen itxiko dugula San Andres errotako taberna, bino nolata guztiz ere zentruak zabalik izango die, jendia ara juteko eta ikusteko edo deskubritzeko zerba honan. Bisita gidaturik ez die izango, bino jendia, nahi dukun jendiak ikusi nahi bat zer dagoenan, gure webgunean ere eki dezakete dandana, badago aurkezpen batzuk virtualak dana, 360 batzuk ere ikusiko zer adibidez mendigorri zenola bidea dakagun, zenolako zuaitza daudenan, ikusteko dandan horiek, eta gure YouTube kanalian ere erakusketa asko dazkagu, eta bideo asko ikeko adibidez zukaldeko ezetan. Beste gauza hilera bat ere txaukitzeko, edo josteko, truko batzuk edo halako gauzak, así que mendikanen gobidatzen dugu jendia alastatzen, eta aurkitzeko zer egiten den. Primeran, mila esker gurekin hitz egiteagatik, tarte hau eskaintzeagatik. Zuei, bai. Aurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948
290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Uxue Ronkal dugu hemen gurekin, bera Nafarroako musika garaikidearen jaialdiko kidea da. Kaixo Uxue. Kaixo, egunon. Oso ondo, primeran. Noiz ospatzen da aurten jaialdia? Izango da, ospatuko da Iruñan, irailaren 10-etik 20-ra. Eta zertan datza jaialdiak, ze jarduera daude? Aurten ere, aurreko urteetan bezala, programazio desberdina eta anitza izango dugu, zeinan tailerrak, kontzertuak eta kontzertu didaktikoak ere ospatuko diren, bai. Pixkat denetariko, ez? Musika garaikidearen inguruan? Bai, hori da. Eta urtero lelo desberdin bat aukeratzen duzue? Bai, aurten adibidez, evoluzioa izan da gaia. Eta, edizio honetan evoluzioaren aztertu ziren proposamen desberdinak, sormena, interpretazio eta ikerketaren inguruan, eta ulertarazteko aintzineko musika eta gaur egungo musikaren arteko erlazioa, bai. Eta, prozesu horretan azkenean musikak evoluzioa izan du eta horregatik aukeratu dugu gai hori, bai. Eta aurtengo edizioak ze berezitasun edo berritasun izango ditu? Berezitasunen artean, aurten programatu dugu txikiei zuzendutako ekintza ezberdinak, nak txikiren barruan egongo direnak, bai, eta bertan egongo da kontzertu didaktiko bat eta gero esperientzia artistiko musikala. Eta gero bestalde, jaialdiak beti berdintasunaren aldeko konpromezua izan du, eta aurten erreferentzia asko hiru emakumeren laguntzarekin kontatu dugu. Horien artean dago Sonia Mejias konpositorea, Dorota Greskobiak abeslari sopranoa, eta gero Miren Carmele Gomez divulgatzailea izango dugu gurekin. Hiru emakume hauek parte hartuko dute? Bai, hori da, jaialdian bai. Eta egungo egoera kontutan hartuta, nola egin duzue segurtasuna mantentzeko edo zen neurri hartu dituzue? Ez da erraza izan, baina azkenean kontzertuetan aforoa egongo da murriztua, kontzertuetara joaten baldin bagara maskarilla behar dugu bertan egoteko, eta komendatzen da beti kontzertuetara ordu erdi lehenago joan, hango antolatzaileak denbora izan dezaten dana ondo hori da, dena antolatzeko hori da. Eta jaialdi honen helburua zein da, zein litzateke? Badaude hainbat helburu, ez? Baina horien artean bilatzen dena batez ere musika garaikidearen sustapena eta edapena, baina gero ere sinergia eta kooperazioa izatea edo lortzea entitate kultural, artistiko eta sozialen artekoa. Eta ze artistek hartuko dute parte? Urtengo edizioan badira anitzak, alde batetik baude solista batzuk eta bestetik taldeak, bai. Noa irakurtzera aber baten bat azten dudan. Orduan, izango ditugu Jose Luis Etxetxipia organista, Dorota Greskobiak soprano abeslaria, DJ Amsia, Martin Etxauri bideo sortzailea, Miren Carmele Gomez, divulgatzaile artistikoa. Eta gero ensemble edo taldeen artean, egongo dira Feedback irukotea, Klexox ensemblea, Kuarist laukotea, Iruñako Ganbara Bezbatza eta Enigma irukotea. Pila bat, ez? Bai. Eta guztiak dira hemengoak ingurukoak, ala badatuz ere kanpotik? Kanpotik, gehiengoak kanpotik, eta gero hemengoak dira musika garaikide zentroko interpreteak izango ditugu, bai, eta konpositoreak ere. Eta badago artista edo talderen bat ikusmira gehiago sortu duen, ala? Agian Iruñeko Ganbara Bezbatza, agian kontzertu bat emango du irailaren 12an, eta pena merezi du kontzertu horretara joatea. Eta gero, azkenago kontzertura, gure kontzertura, garaikideak zentroak ospatuko duena. Eta nori dago zuzendua gehiago jaialdi hau? Badago zuzendua publiko konkretu bati? Publikoa anitza da, bai egia dela
Bueno, aurten adibidez txikiei zuzendutako ekintza batzuk egingo direla, baina publiko desberdina joan daiteke bai. Orduan ez da jakin behar, ez, musikaren inguruan, edo ez da ezagutu behar musika garaikidea? Ez gainera, hemendik animatzen zaituztet kontzertura joatea eta musika garaikidea entzutea, ez, edatzeko eta. Eta sarrerak nolabait eskuratu behar dira lehenagotik, ala badago moduren bat erreserbatzeko, nola egin behar da? Bai, aurten koronavirusaren egoerarekin dana internet bitartez egin behar da, ez? Eta, bueno, web gunean, dala NAC Festival, sartzen bendimazara bertan, badago link bat programazioan jartzen duena, eta, bueno, kontzertu bakoitzean dago info jartzen duen link bat, eta bertan bideratzen zaitu sarrera hori da, eskuratzeko. Eta orain momentu honetan ja egin daiteke? Bai, adibidez, badago bat, irailaren 12an egingo dena, Iruñako Ganbara Abesbatzarena, badagola, bidali behar da zuzenean korreo bat garaikideak zentrora, badela garaikideak@gmail.com, eta, inskribatzeko epea bukatzen da irailaren 9an. Orduan, dena web horrian dago eta, bai. Orduan, interesatzen zaionak begiratu dezala hori da. Eta hor ikusiko du. Hor dena dago, bai. Eta iruditzen zaizu hemen Nafarroan musika garaikidea baloratzen dela? Azken urteetan, galdera hau egingo bazenit aurretikan, esango nizuke agian ez, baina jaialdia dagoenetik, gauzak programatzen dira musika garaikidearen inguruan, eta gaur egun... Baloratzen da. Bai, hori da, baloratzen da, bai. Orduan, iruditzen zaizu geroz eta garrantzi gehiago ematen zaiola? Bai, nik uste bai. Bide honetik da, orduan. Bai, hori da. Eta musikarien maila nolakoa da? Musikarien maila, hemen hasi ginen nola ikerketa puntu batean, eta bai, ni interpretea naiz eta ikasten duzu prozesu horretan asko, aukera daukazulako konpositoreekin lan egin eta lenguai hori ezagutzeko, Orduan, urteak pasa dira eta lana egin dugu, orduan hobetuz goaz. Geroz eta hobe orduan ere musikarien maila. Bai, hori da, bai. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua dela jaialdi hau ospatzea? Lehen esan bezala, helburuak esan dizkizut eta musika garaikidea edatzeagatik, eta baita, sinergia sustatzeko entitate kultural eta artistikoen artean. Hori importantea da, horregatik jaialdi hau ematen digu aukera hori, ez? Eta iruditzen zaizu, orain koronavirusak eragin duen egoera guztionek, nolabait eragina izango duela musikarengan eta kulturarengan? Bai, galdera egiten ari diazu etorkizun batean, eta bai egia dela gaur egun bizi ditugula, egoera horiek. Adibidez, musikari asko kontzertuak ematen zituzten lehen, eta orain kontzertu pila ez dituzte emango, eta lanik gabe geratu dira. Eta gero adibidez, festak aurten ez direnez egin, txarangak eta orkestak eta lanik gabe geratu dira ere. Gero beste estatu batzuetan gertatu izan dena da, orkesten plantilla murriztu dutela, eta musikari asko geratu dela lan gutxiagorekin. Orduan egoera latz batean gaude, eta... Arrazoi gehiago agian orduan ere ez, jaialdi honetara animatzeko? Bai, hori da. Musikak justu bultzada behar duen? Behar duelako, bai. Ez dakit orain ja bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenukeen, ala mezuren bat bidali? Bai, egia esan da, naiz eta egoera honen barruan egon, koronavirusarekin, eta nik uste segurtasun neurriak kontutan izan da, kontzertuak antolatu aldirela eta egin aldirela lasai asko, orduan etor zaitezkete kontzertuetara, eta hori, programatu behar direla kontzertuak bai, eta kulturan inbertitu.
Orduan orain irailean, nak jaialdiaz gozatzeko aukera izango dugu. Bai, hori da, bai. Mila esker, usi betortzeagatik honen Vale. berri ematera. Vale, Eta zuei. primeran joan dadila jaialdia. Vale, venga, mila esker zuri. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Ilotz taldearen agur kantuarekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik ta ongi izan.